Etxeko txokorik garrantzitsuenetakoa sukaldea da, bai, sukaldea. Baina logelak ere oso garrantzitsuak dira. Kerobia musika taldearen etxe berriak 11 gela dauzka. Ezagutu nahi aldituzue? Ez mugitu hortikan, segituan ezagutuko ditugu eta. Kaixo lagunak eta Xabi Bandini, ongi etorri, zer moduz? Oso ongi, hemen egon da, ezin hobe. Bueno, Kerobia taldeko ahotza aiz, eta guantxe etxe berria eraiki berri dezu, ez da? Zeratik zuen diska berria, baitu, etxe badaka gaina hor portadan, ez da? Hori da, Poliorketez. Poliorketez. Irien setiatzaile. Eta gure kasuan, irien setiatzaile, grekeraz da. Grekeraz, bale. Eta gure kasuan etxearen setiatzaile. Ai, ama, gauza interesgarria. Eta zukalden zemuz moldatzea aiz? Ibiltzen aiz. Ibiltzen aiz. Bale. Ba, saio paregabeatako azteko eta behin asko ikasiko deu, eta gio ingo deuna da, arraiakin bolatxo batzuk, saltxa ehar batian, eta aldi berian, ba, ire ibilbidea zautu, ados? Adi lagunak, saio paregabeat horreta. Bueno, lagunak eta Xabi, garatuko izuet pausuz pausu, ba, bolatxo hau egiteko garaian nundik noa ebiliko gea, bale? Bueno, gaur ingo deuna da, almondiga batzuk, arraianak, arrai bola batzuk, eta erabiliko deu, ogila, baino glutenik gabekua. Zu zeliakoa zea, intolerantia zea, edo ala esan digu eta horretik moldatu deu. Hori da, aspaldi utzi nuen ja ogia jateari, utzi nion, eta hobeto nago. Oso ondo. Ba, ingo deuna da, ikusiko zuen, hemen dakau bakailua, ingotena da bakailua garbitu, pusketetanin, txikitu, aragi xeetu izango bazan bezala, eta beste alde batetik, ingo deuna tipulina eta baratzuria sartaian goxatu, tipulina eta baratzuri gehitu, gero gatza botako jau, arrautza bat, ogilan mamila, eta horrekin bolatxok ingoitugu, arrautzetik pasa, prijitu, eta gio sartuko ditugu, prestatuko dugun saltxa hontan. Bolak egiteko nerekin kontatu. Bai, Vale, bikain. Bueno, hemen ingo deuna da, tipulina eta baratzuria ondo goxatu sartaian, pipermin pixka, pikante salia, bai, pipermin pixka botako dio, pixka goxatuko deu, eta bertan botako deu hartoz txurila, murrizten utziko deu, gio botako dio hilarrak, botako izkio, hilarrei, arraian salda botako deu, eta murrizten utziko deu. Bolak bertara sartu, pixka goxatu, eta hoi gutxi balitz, pare bat arrautza eskaldatu botako jarriko izkio bertan, tapakin ondo eskaldatu, eta gero goxatu. Ados? Venga, ba, hau esan da, martxan jarri bihar gea, bolak guandikan ezin dugu aziten, masa prestatu behar dugu, bale? Orduan, adibidez, eoneako, berkoitugu, bi ale baratzurinak, eta saltzantzako beste bi. Orduan, lau ale zuritu, eta ondo txikitu, bale? Txikituta Juliana mosten da zemuz moldatzea. Ibiltzen naiz, horren egingo diazu kritika. Ez, bale, nik egin gutxi, teknika badakat batzuia txikitzeko, behitu, nik etzen dut, ale bat hartzen dut, eta lehen da bizente diotena da, ipurtalde hau moztu, bale. Hoi mozte diotenian, iteten dutena, golpe bat eman. Eta golpiakin, ja behitu, hola itezu, jatea teizagu, bale? Behin atea segunean, erditik amostet, hola jartzen dut, labana jartzen diot, onduan, eta, behitu, eta ja, lan erdiak indadazkau. Gustezu? Orduan, hola iten dut, besti berdin iteiot, eta, ja, behitu zenbat aurratu deun, eta gero honi pasada txiki bat eman horrela, eta listo, baino beste iruin behar dituzu, bale? Lanera. Zure kontu, lanea, ekin lanai. Bueno, Xabi, zenbagarren dizka da? Ba, esango nuke 9. dela. 9. dizka? Esango nuke, ez dugu... Kontua alduta ja? Bai. Ai, ama. Bai, ezkerria da bidean ere gauza ezberdinak egin ditugula. Hori, ez dakit 9. da Kerobi taldeana, eta zu bakarkakoak ere bai atatakoa zea. Bai, baina hortaz aparte.
gero antikontinente proiektu bat egin genuen ere bai, gero zakizea, ora, esango dugu behatzigarrena. Behatzigarrena, bale, oso ondo. Behatzigarrena. Eta zer ekarriko behatzigarren diska honek? Zoze berezia topatuko dugu bertan? Ba, asuntoa da oso idila hona irutu zegula, zure programa etortzea. Bai. Zeren eta disko hau urte eta erdiz prestatu dugu. Vale. Denbora eman diogu. Vale. Zukaldean bezala, denbora behar du, ondo goxatu ezu, ez da? Hori da, oran denbora behar du, eta gainera denbora eman nahi diogu jendeari, entzuteko lasai. Diskontan, dago dena oso sutila, oso polita gratuta, mimo handiaekin, eta orduan, hori da gure naia, jendeak entzutea. Ona. Eta, Xabi, bazekiat diska honek gainea, berezila dakana dela, dana lotuta dijoala, ez da? Bai, abesti bat bestiakin, kantuakin, eta dana etxiakin zerikusia handia dakala, ez da? Bai, ala da, bai. Kontatu dugu pixka zergatik nolatan bildu ezuen hemen dago, pixket diskoaren gure lan berriaren mamia. Da, hasieran nik historia bat idatzi nuen. Bai? Eta historia horrekin, Maite Gurutxagarekin, ilustratzailearekin, konversazio batzuk izan dituen. Eta hortikan, historia eta ilustrazioaren borradore batekin, orduan hasi ziren kantak ateratzen. Orduan, klaro, emaitzatzen da, badakagula dena kontekstu batean, etxe batean pasatzen diren gauza, 11 abesti, 11 gela, horri irudian ikusten dugun bezala, eta orduan, dena da pertsonai bati zepasatzen zaioan etxe baten barruan. Ona, eta pertsonai hau, fikziozkoa da, benetan pasatakoa da, zure bizipenak dira, edo ez dindeu kontatu. Esango nizuke fikziozko gauza bat dela, baina askotan fikzioa oso realitatea da. Bai. Eta superatu itugu, ere, bai. Ez aldala esaten, Bai, pizkatxo bat biografikoa ere bada, kontatzen diren gauzak eta bar, baina ez dago tramarik, dena zoriontasunarekin eta pozarekin. Kontatzen dira. Ona. Eta izakit hor lanekoa, gehiago, beste bat. Zenbat bota dituk? 3. 3? Venga, bai, laugarren baten, eta horrekin listo. Nik hemen botako tipulina, eta gero bestia botako dugu saltxara. Eta, Xabier, zergatik parekatu ezue diska etxe batekin? Hasiera batean, idatzetako historia kontatzen zuen Sirakusako asedioari buruz hitz egiten zuen. Erromatarrek asediatu zutenean eta Arkimedes hil zuten momentu ura eta bar. Baina hartu ginen, etxe bati buruzko gauza txikiei buruz hitz egin nahi nuela edo nahi genuela. Hau da, nola bat esnatzen den, kafea egiten duen, bere eguneroko gauzak egiten dituen, bere fantasmarekin hitz egiten duen, eta barrez. Orduan, gauza guzti horiek, nolabait, esango nizuke, nire herriko etxean edo, pasatzen dira. Bai, Presentzia. Hoi zure etxea da, zure herriko etxea da. Bueno, olako zaz. Hainbeste logela azkazu, etxearrakak, Herriko etxoa da. Vale. Bere presentziekin eta bere gauzekin, bai. Una. Baka bere misterio puntua hauka, bai. Vale, eta nik hori irakurriet pixkati puntxo, eta zein da mamu hori gauetan ateatzen dana, eta hor... Asuntoa dakizu, artistek eta beti, haibez, galera bat dagoenean, edo maitasun galera bat, edo egunean, edo beti drama izugarriaekin tratatzen dugu, ez? Hau da, bizitza gutxi zaigu, hau eta bestea, ez? Eta uste dut ez dela oso realista. Bakoitzak ponderatzen du alduen bezala, ez? Bere dramak, eta aurrera egiten du. Aurrera egin nahi du. Obiar du. Eta orduan, asuntua da, gure diskontan, ez dagoela gauza espektakularrik. Dena da oso leuna bezala. Apala, leuna, bai. Leuna, eta batek esango luke, baina zezentzu dauka, ez duzuten nahiago. Hau ez da kerobia. Ez duzuten nahiago, ez dakit, suzidiak, argiak. Bai. Zer esan eman? Egia esan ez. Gure iritziak ez dauka importantzen dirik, kasu honetan. Eta horregatik nahi genuen gauza bat egin, xumea, polita. Eta Xabi, hau zer ekarrik, edadiak o zerrek ekarrik gonea, Uste du baiez. Vale. Eta etxeko bizilagun horrek, hainbat gogoeta iteitu, ez da? Bai, egiten ditu. Asertzen da asko, nola dagoen mundua. Eta ze tonto samarrak garen mendebaldean, eta gazaren kontuarekin ere oso aserra dabil, eta galdetzen diore bai mamuari, gauza galdetzen dizkio, eta, bere gogoetak egiten ditu, ezta? Eta errefuxiatuen inguruan ere, hausnartzen du. Han bere etxean, drama handiri gabe, etxean dagolako, bere gauzekin, baina horri buruz hitz egiten du.
Ondo. Bai, eta drama emestez, etxian daolako, eta ez daolako gauza horiek pasatzen dian lekuan zehazki igual, ez da? Bueno, bai, iritsiten dira, ez da? Ziprestinak iritsiten dira beti, ez da? Beti iristen da. Beti iristen da modu baten edo bestean, baina, bai, ala da, bai. Eta pertsona honek, gai pertsonaletaz ere bai, hausnartzen du, ez da? Bai, gero ere badakar, asko pasatzen zaigu musikari ere bai, nola den exitoaren hori, arrakastaren kontu hori eta bar, ez? Eta nola askotan perspektiba galtzen dugun, eta ez garen gai ikusteko gure misioa dela musika egitea, ahalik eta gauza politena, txikia balin bada ere, eta gauza importante bat, zure zale edo entzuleari, ondo pasarazi. Eta ez neurosian sartu, ez egon tabarra sartzen, edo olako gauzak. Zaindu behar da. Eta, sobre todo, gauza polit bat eskaini, ez? Eta hori askotan azten da. Eta zitea, despistatu, azkenia... Nik uste baietz. Gero batean pasatzen zu urte guztia, pentsatzen, zein den espektatiba, besteen espektatiba, eta batean ez duzu zaindu zure misioa dela disko bat egin, kantuak egin... Eta iria ondo baldin mazia, gainuntzeko bazetorrek, ez da? Bai. Ia, bueno, beti batzutan igual norbeantzako gelditzea, baina azkenean norbeantzako gelditzea eta goxatu bazu, bai ondo. Baina gaina, bestentzako inbazu, zuk ez dezu goxatu, eta bestiak ere hor dator porrota, ez da? Begira, gazteagoan nintzenean, pentsatzen nuen, bira, ondo balin bazaude, horrean ezin duzula sortu, eta gizagolako dramarik, hori gezurra da. Gerota hobeto zauden, gerota hobeto doa dena. Eta gerota hobeto sortzen da. Eta da, sukaldean bezala. Biziposarekin egiten baduzu, hobeto dijoa, triste baino. Dudi gabe. Eta maitasunak egiten baitu zuta gaizki atatzen badia, bazkenean maitasunak egin dezu, eta ez dakazu barrua helduta o ez dakit izorra. Ez dago drama handia egiten. Ez dago, arrazoi. Gauza naturaltasun puntu batekin ikusi eta jazta. Ondo, Xabi. Hauza polita egin dugu. Hau egin dago, uste. Bai, hori, erdila botako dugunea, betu, bota honea, erdila ja, gainea, bai, erdila. Eta beste erdila jarriko deu saltxantzako. Ingotena da, oi txiki indet, zeatikan, oi dijoa almondigen bolen barruan. Eta hau, saltxantzako danez, pixkat potoloagoa moztu ditut. Vale, batzu ja txiki dakau, ingotena da, hau, zua jetxi, xua egiteko, oso ondo. Eta, Xabi, hau, zuri gorputzak eskatzen zitzun, proiektu berri hau martxan jartzeko, noiz idatzi zen du? Zalantzak izan ditugu, urte guztian zehar, urte eta erdi guztian zehar, baina, bai, uste dut argitu duela, zenden gure papera, Kerobiaren papera musikarekiko. Eta gainera, esan izan dugu, elkarrezketetan, nolabait, Kerobia musikaren negoziotik kanpo atertzen da, eta zentratzen da kulturaren aportazioan. Eta gainera, zehazki, euskal kulturaren aportazioa. Ze ona, hor zentartzen da. Ze ona. Eta horrekin, batean dena argitzen da. Bai, azkenean bete iteik, argitu iteik, eta horre balio du, egia San Bizita honetan, ez da? Bai, gizu, bastante erraz galtzen gaela, horrean, noizean behin reset bat egin, Ondo. Bueno, Xabier, hemen, bagoaz aurrak atxerrek itxarraka, Lehen da biziko urratzak inditugu, behitu, baratzuri hori nabazu, tipula honen gainea gota. Vale? Eta batzuiak eta tipulinak martxan dazkau. Eta hau, martxan dakaunez, jungo gea, erreportai bat ikustea, ez da? Bakaikura jungo gea, proiektua da Bakaikua Rock, eta ikusiko ze proiektu erra. Herriko dendatxo bat, xumia, bertako elikagaiekin, eta haueke bai, lurrai behira. Ikusi zeharra. Kaixo, Arantzazu eta Lander gara, eta Bakaikutik hitz egiten dizuegu. Gaurkoan, Bakaikua Rock herri kooperatibak martxan jarri dugun dendaren inguruan hitz egingo dizuegu. Duela 4 urte dorrela, herrian genuen denda bakarrak erabaki zuen iztea, eta, ohartarazi zion udalari itxiko zuela. Eta udala jarri zen pixka bat martxan, ikusteko nola lortu denda bat irekitzea berri bat, zati oso garrantzitsua zen herriaren bizitzarako eta herria bizigarria izateko. Orduan, hainbat aukera aztertu zituen, eta batzar batean herritarrekin hemen planteatu zuen bazin ziren aukerak, ez? Eta aukera horien artean zegoen ekintzailetza bat egitea
edo gero batipat herri kooperatiba bat osatzea herritaren artean eta herriko eragileen artean, eta herri kooperatiba horrek izatea denda kudeatuko zuena eta martxan jarriko zuena. Herritarrok erabaki genuen hau batez, guk izan behar ginela protagonista proiektu horrena, denda horrena, guretzat egindako denda bat izan bertzelako, eta gure beharrak asetu behar zituelako, eta horregatik hor martxan jarri genuen herri kooperatiba, eta bete genituen bete beharreko guztiak, eta denda ireki genuen baduela 2 urte. Herrian 350 pertsona bizi gara, horietatik 140 inguru gara bazkide, eta gero badaude eragile desberdinak ere, badago udaletxea, badaude elkarte gastronomikoa, jubilatuen elkartea, botikak, eta hainbat eragilez. Momentuz denda batekin hasi gara, guk ere nahi dugu, subirautzak zabaltzea, ez? Esan dugu telekomunikazio arloan egiten badugu zuntzaren zabalpen bat herrian izango litzateke, gure sare propio izateko, eta guk gure beharrak asetzeko. Baina baita ere, baditugu zaintzan edo horrelako arlo guztietan, proiektuak edo ideia batzuk, eta denda ja egonkortzen denean proiektua, besteekin ere joango gara, ez? Eta oso gauza kuriosoa izan zen, dendarik genuenean, sortu zuen ilusio herrian, ez? Egia da 6 hilabete egon ginela dendari gabe, eta jende asko, zela, ez da beraien artean gurutzatzen, ez? Eta alde batetik, ilusio asko sortu zen, mugikortasun arazoa dituzten edo pertsonalduen inguruan, zerbitzua ematen genuelako, baina gero bestalde batetik ere sozialki jendea berriro ere harremanetan jarri zen beraien artean, eta askotan ikusten ez ziren jendeak, batean, izan zuten elkargunea eta jendearekin juntatzeko lekua. Herriko denda txiki bat da, bertan produktu ia gehienak daude, haragitik hasi eta produktu freskoraino. Gure herritarren behar gehienak asotzen ditu denda honek, eta gu bai dela produktu orokorrak eta produktua, baina gu bai ematen diogula garrantzia berezia bertako produktuari eta ekoizlei. Baditugu barakilgo eztia edo baita ere barazkiak ondokoak, ez? Frutaz eta barazkiaz aparte ere badaukagu txarkuteria zonalde bat, eta txarkuteria zonalde horretan bertako produktuak ere saltzen ditugu. Adibidez, hemengo beltzainen haragia eta urrengo harategiko haragia. Orain galditza eztabaida potente bat egiten, horren inguruan nola handitu eskaintza hori, eta produktu ekologiko, Nafarroako produktu ekologikoekin eta bar. Astean zehar egunero irikitzen dugu, goizeko txanda eta arratsaldeko txandan, eguerdian deskantxo bat egiten dugu, eta larunbat goizan ere irikitzen dugu. Eta hori biltzen dira, gure bi langileak Edurne eta Arantzazu, txandakatzen atxalde goiza eta pixkat zerbitzu on bat ematen. Hemen geratzen gara Edurnetani, ezagutu duzu Bakeiko Arrok herri kooperatiba eta gure denda, eta hemendikan animatzen zaituztegu gurea bezalako proiektu burujabeak martxan jartzea. Eskerrik asko. Agur! Hau, Pabikote, gora zuek, eta ze ona herritarrentzako, ez da? Kolako herri txiki baten, 300 piku pertsona behizi, denda itxi, katxiz lamar, ez da? Ze ona, induela historia hau, aurrea eman, eta gainea hobetzeko, eta dana ekologikon aldan neurrin, eta besarkada bat, eta horrela jarraitu herri indartsu mantentzeko, ez da? Txalo bero bat, hala da. Bueno, gurian jarraituko deu, eta hemen dakauna da tipula eta tipulina goxatzen saltsa iteko, eta bestalde hemen dakauna tipulina eta batzuk jare bai, baina hau da mamilan barruan sartzeko, geho bolatxok iteko. Eta hemen ingo diotena da, guain geho bolatxon barruan ez denei koipe gehiagiotia, orduan behitu, hemen txekarreko etorrela, eta ingo etena da, hau, iragatzi hemen horrela, soberako koipe guztia bertatik ateratzeko, eta agundu dute, Xabi, adibidez askotan, bolatxok iteitugunean almondigak, errepikatu itegue. Bai. Hori askotan gertatzea, baratzuriak gordinikan jartzen deulako. Bale. Eta baratzuriak gordinikan, pikantzia, goxua, eta eharra da, baino, batzutan errepikatu diteu. Eta batzuk gehiago eta bestia gutxillo. Baino, behin, zukaldatzen deunean, da 65-70 gradura iristen geanean, baratzuriak histori hori galdu iteu. Eta gero, askoz digestio hobi aukitzen du. Orduan, beti errepikatzei zuen almondigak atatzen bazaitziko eta batzuia gordinikan sartzen bazue, zukaldau txiki bat eman, eta gero sartu, eta orduan ez dizuen beste errepikatuko. Bueno, eta hau esan da,
Oain ikun berde kontatzen historia, bale? Niko etena da, guain, arraia garbitu eta boltxo batea sartu, eta zubingo zuna ogi hau, lauki txikitan dena, aldezun txikilena, lehen da bizi xerrak moztu, gero tiratxotan, da gero laukitxotan, baita ere sartu gero xamurra goioteko gure masatxua arraiana. Hemen niko etena da, boltxo batea, diska hau. Atera berri ezuela betikan, ez da? Oren dela azte bete inguru, bai, martxoako hogeian. Martxoako hogeian. Ja, udaberriaren atarian. Ona. Eta, zenbagarren diska da? Ba, esango nuke behatzigarrena edo dela, baina kontua galdu, Vale, lehen esan deken bezala, ez da? Bai. Baina, lehen da bizi, entzen duten etapa bat, ez da, kerobiak, gero, egon da, ez dakit, 2000 eta gutxitikan 2000 eta 2012 arte. Bost bat urte egon ginen, bakotxa bere kasara. Eta gero hortikan 2012tikan... 2021 garen urtean, 20 urte betetzen zituela eta kerobiak, elkartu ginen berriro. Eta orduan ja guztu hartu genion. Eta hortikan, vinilo bikoitzatera genuen momentu hortan, hori ospatzeko, eta gero hilak disko bat, eta gero hau da... Osa, bueltatu zenetikan ja hirugarren atzoazte. Hori da. Aurreko diskekin parekotasuna hundi jaukiko hau, edo... Asuntoa da, disko hau, luze lan egin dugu denbora mandiogu, eta irutzen zait, dela disko bat oso sutila. Ditu instrumentu pillo bat, platilloak, tibetetik ekarikako platilloak, akordeoak, ukeleleak, kontrabasuak eta bat. Eta guzti hori grabatuta dago, mikrofono batekin eta grabatuta Lorenzo Records estudiotan, etorra inoekin, beti bezala. Eta asuntoa da, irutzen zait, kasu honetan produkzioa egin dugun lanak, emaitza dena oso sutila dela. Gauza betokian. Gauza askori gabe. Lehen esan dugun bezala, gauza espektakulari gabe. Goxo. Eta nik uste dut hori dela, aportaziorik hori tena hori da. Gozoa dela, eta ez dela nolabait efektista, ez? Ez dago efekturik diskontan. Eta hori polita da. Dana erreala da. Gainera, agretuko zaizua adibidez, ahotsaren tratamendua, ahotsak ez duela tratamendurik. Ez dago autotune. Ez dago zerren? Ez dago protesatuta, adibidez, oso naturala da guztia, ez? Nik uste hor dago la aportazioa. Ona. Eta hori nahi zenuten horrein aurrekotan ez da nahi nola? Bueno, orain kontan hori bilatzen genuen. Besterik gabe. Eta horrekin, lanarekin, denbora, importantea da. Denbora ematea. Lasai hartu, denbora hartu... Ez dugu porik hartu. Denbora behar duela disko batek, hori, gauzak ondo egiteko. Eta diska hau zer da, lasai entzuteko, hori bai, esate behar lotura dakala, diska ze oso entzun behar da, o kantu soltu taldea entzun? Hemen klabea da, bakit ez dela oso zera, baina kontemporanea, klabea da, diska lasai entzutea. Osoa edo parteka, lasai, tokatzen den momentuan, bai? Eta inkluso, idatzi dugun historia hori irakurtzen baduz ere, ezin hobeto, dena hobeto ulertzeko, bai? Orduan horregatik erabaki dugu diskoa aurkeztea noiz eta maiatzak 17an. Hau da, mendikan denbora batera. Tartea amateko jendeari entzuteko lasai. Ikusi, niko, diskakin ez da, etorri hor zara ekarri du, baina eta orduan diska hondikan ez da eskuragarri? Bai, diskoa, aurkeztu diot, aurkeztu musikalki, kontzertua diot. Maiatzak 17an aurkeztuko dugu, nun eta Donostian, Antzoki Zaharrean. Segona, ez da? Bai. Eta, orduan, guantxe hori bakarri dakazue lotuta, o gero bira poli badakazue udaberriko edo? Eta gero etorri beharrekoak, baina lehenbiziko pausua hori izango da. Eta ze topatuko duan, zoze berezia izango da? Bueno, berezia da, izango da diskoak eskintzen duena, besterik gabe. Esan dizudan gauza berezi askorekin, ez da? Eta esan dizudan instrumentu hori danak topatuko ditugu holtza gainean, danak ikusiko dugu? Ia gehienak bai. Hori da, magia. Hori da asuntoa. Benetazkoak diola grabatitu gola benetan. Eta igual, kerobiako kideren batek irugarren beso bat beharko luke. Baina ez da honez, eta nortzuk egon gozate holtza gainean? Bueno, kerobiako kideak urte hauetan egon garenak, Eneko Raketi bate baterian, Lur Larraza, gitarran, Susaramburu, teklak, pianoak eta bar, eta ni.
Eta vale. Eta kolaboratzaileak eta ere bai ongo dia, edo... Donostiako kontzertan ez dut uste. Animatzen bazara. Zukaldari ma berba zue, el mikrofonoa jak eman, porque jendia korri gateako, mikrofonoa jak eman. Gatzu la mar. Bai, bueno, betikoa gaude, eta bueno, asuntua da, goza xume eta goxo bat egitea, eta helburua da, ateratzea jendea diskotik edo kontzertutik, esaten bidea ze gauza polita. Ze ona. Ez da. Ze ona. Gauza Eta horiek zuen helburua, ez da? Bai. Ona. Eta, Xavier, hau guztia, esan dekena, idatzi, ipuño hori da, nola etorriz deizu? Noiz hasi zinean idazten hori guztia? Ez dakit, esango nuke... Horren dia, duela urte eta erdi luze. Vale. Eta mehan beti egiten dugu berdin, diskoa prestatzeko, historia bat idazten da, eta hortik anazten da guztia. Hau da, ez da lehenbiziko, barkatu, ez da lehenbiziko kantak egiten direla eta gero ez dakize. Eta hori IEU aiz artifizia, eta esatik, ja bazetorrek, Xavi, beste historia batzeki, bazetorrek, arrakarritziko. Bueno, hori taldekidei galetuako zaio, baina, en fin, bai, igual hortik handi joa. Bai, vale. Eta nola iten dezu gero historia batetik abestiak aseatatzen gero, komposatu eta hori danare bai zurela da, o nola banatzen dituzuela noiek taldia? Taldea organizazio bada, eta bakoitzak beharrolak ditu. Vale. Eta, bueno, pizket gauza musikala edo artistikoa, pizket gehiago nire gain dago, baina gero daude beste gauza asko egin behar dinak eta behati behar dianak, ez? Koordinazioa, logistika eta guzti hori, lor larrazken ematen du. Adibidez, Kerobiaren azpiegitura digital guztia, Albertok sortuta egiten du. Guk adibidez, dakoagun azpiegitura guztia, gu gara arkitektuak. Hau da, saiatzen gara beti, hirugarren enpresa bati ez datuak ematen, gauza guztiek zaintzen. Eta libremente... Lehenoko zukaldari bezala, errezetak ez diala etxetik ateatzen, ez da? Adibidez, diskoa, bakit ez dela supermodernoa, mea gure web-etik jetxia etike MP3-an edo UAP-an. Zerratik, ez obligatzeko jendea Spotify edo YouTubeen konsumitzeko. Olako goetak egiten ditugu eta olako gauzak egiten ditugu gero, ez? Gauza guztiak prestatzeko, Alberto. Eta, bueno, hori. Bakotxa lan dazka. Zenek zenei mareatzen zio gehiago? Bueno, depende epokak. Diskoaren hasieran nina ez murga ematen duena, eta gero ja bakoitzak ematen du bere. Eta ipuin hori nola bilakatzen dek abesti batian? Adibes nik diska entzun da, atentoten manau letrai da, o ipuña irakurtzen baiat, gutxi gora bera berdina izangoek barneratzea jatena, edo... Claro, bai, zen eta kantu bakoitza da historiatik hartutako zatitxo. Bai? Orduan ikusiko da, bazabez, historiaren zati bat hartzen da, eta orduan letretan dago, bai? Kantua horri buruz dijoa. Eta orduan, claro, jakin behar da, historia bat kontatzen denean letra batetan, adibidez, musikak horri akompainatu behar diola. Hau oso evidentia da banda sonora batekin. Bai? Bueno, kontzeptu hori ere egon behar da. Horren zen dut dena daukaz zer ikusia. Kontrol lana hundilla, ez da, azkenian, ez da? Zatik antana lotu berdik, bat abestiakin lotu berdik, azkenian diska guztiak zer ikusiak, zerien, kanto bat itean, behatzi kantu, biltze izkia, baina ez zekate zer ikusik, honek mamia hundilla guazekak, ez da? Horregatik behar da denbora. Horregatik behar da denbora. Ez dago misteriorik, denbora eta gero ja daukagun gaitasuna, artelana eta bakoitza gaitasunak. Bueno, launak, hemen nik indetena ikusezu, Bakailua ondo garbitu, espina danak atea, asalak endu, eta guain ingo duentena hemen, zukatuta dakaten baratzuria eta tipulina botan, botako deure bai, ogilan, mamila, xamurrago gelditzeko, vale? Eta arrautza bat gatza eta piperra. Eta honekin ingo deuna da, masatxua prestatu, vale? Beto, gatza, vale? Piperra ere bai, oso ondo, eta arrautza bat. Eta gero esan dezu, bolatxoa zugin goituzula, baina hau emango jat, Xavier. Xavi o Xavier? Xavi, ez da? Xavi. Vale. Xavier nera mak. Xavier Ramatxo, vale. Eta bueno, dena naztu, vale? Venga. Horrela txukun, bueno, eta hori bai, mira, amia boke bai, barra botako etugu. Dena masatxua hain, eta gero masatxua, nola, indeun, berotu, tipulina eta baratzuria, eta pixka tepela da hon, guain,
oso xamurra geratuko da masatxo hori, komeni zaigu pixkat otzgailuan sartzia, pixkat geho bolatxoak erresago egiteko. Vale? Venga. Oso ondo zentzen du honek, Oso ondo zentzen du honek. Usaila eharra, ez da? Hombre, hori bakailua eharra, gaina eskrai bakailua, dala bakailu bat libre harrapatzen duena, sasoi hontan. Eta oso berezia da, oso xamurra, eta, naturala. Bakailua nun arrantzatzen da? Hau ekartzen du iparraldetik, bai. Noruega eta horietako ur hotzoietatik handikan etortzen dira. Bueno, hemen ingo deuna da, hori osten laga, behitu, ingoetena da, ardo zurila botare bai, saltxara murrizten juteko, eta gero ingo deuna da, bolatxoakin, prejitu, arautza eskaldatu, eta bago atxerrek itxarraka. Venga, hau nese botako deu, murrizten utziko deu, eta etxiak lorategia baldaka. 3 landare. 3 landare? Bai, 3 landare. Bueno, kusiko zue. Loririk kasoin, landare horiek beti berpiztu dauteko. Lori gure lorezaina da, eta bat horremen apirileko aholkuekin. Guazen ikastea. Kaixo den hori eguardion, Loli zein naiz eta Gorbeia lorazaintzan gaude. Apirila da eta apirilako lan polit batzuk egingo ditugu gaurkoan. Gaurkoan alde batetik klabelinak sartuko ditugu, beira ze politiak dauden, badakizuek ez duzuela usaintzen baino. Oso usai goxua dute. Holako tiesto edo lorantzi borobilontan sartuko ditugu 3 klabelina. Eta jardinera luze hontan sartuko ditugu geranioak. Kaso hontan nik gustukoa dut arroxak eta gorriak nastea. Eta gero bestaldetik egingo ditugu tomatiak eta beste lan batzuk baita ere. Klabelinak sartuko ditugu lehenengo, badakizue klabelina ongi egiten da, Euskal Herrian ongi egiten da, urtiak eta urtiak ditugu ja klabelinak landatzen ditugula. Bariedade asko daude. Guk hartu dugu hemen ongi egiten dena eta ongi loratzen den bariedade bat. Nun jarriko ditugu? Kanpoan, egia da eguzki-eguzkitxan sartzen baditugu, gehiago loratzen dire, baino lori horrek pixkat gutxiago irauten du eta gehiago ureztatu behar da. Neri gustatzen zait klabelina sartzia edo goizeko eguzki batekin edo arratzalde erditik berako eguzki bat ere nahikoa du. Kasu hortan loriak denbora gehiago irauten du eta ura ere pixka bat gutxiago behar du. Klabelinan lorontzia ja listo dakagu, begira ze politia gelditu den, eta, ikusten duzuen bezala lore pila bat heldu dire, eta hau nik uste dut 25 egunen buruko edorrela, bete-beti ongo da, hasi eske ni behintzat gusturan ere klabelin lorentzionekin. Eta, oraingoa zen, beste lan txiki bat egitera, geranioak landatuko ditugu. Eta geranioak, geranioak mondo guziak ezagutzen ditu, geranioa oso erresa da egiteko, baino egia da azkeneko urti hauetan geranioari sartu zaio alako gaitz bat, alako tximeleta bat izaten da, eta horrek bai behar duela tratamentu bat, bai edo bai. Zergatik azaltzen dut hau, zergatik, baditut ja bezero batzuk esaten dutena geranioa ez zaiola ongi ateratzen. Benetan, sinetxi. Bai ateratzen da. Egia da, tratamentu hori behar du, bai edo bai. Baina hori eginez gero geranioa eguzkitan ongi egiten da. Eta, gaurkoan nik gorriak eta arroxak nastu ditut. Geranioa badakizu loretan ongi egotzen da, ia urtian bukaera arte. Gero egia da interesgarria dela pixka bat babestia geranio hori, edo etxeko paretan kontra, edo alako tela termiko bat bota, edo, segun nondikan edo nola jotzen digun haiziak edo gualdi txarrak gero, pixka bat pentsatu behar dugu babesten hori. Eta gero, otsaila martxo aldera, pixka bat moztu, ongarria eman, eta normalian geranioak 2-3 urte landare berak oso ongi irauten du. Gure geranioen jardinera ere,
listo. Eta orain baratzeko lanak egingo ditugu. Begira, tomate batzuk baditugu eta azalduko dizkizuet ze variedade diren eta bueno, garaiare badugu ja, lehenengo tomateak sartu egingo ditugu baratzan. Ze tomate ditugu? Begira, adibidez, tomate hau da corazón de buey bezala ezagutzen dugu, hemen Euskal Herrian gustokoa dugu eta gila da ongi ateratzen da. Tomatea ez da ondigila, tomate tamain politi bat eta oso goxua da. Beste variedade bat dugu raf. Raf variedade hau ere hemen pila bat sartzen da, tomate politia da, tomate argilagoa da, estainen gorrilla pixkat laranjagoa da, eta oso ongi egiten da hemen baitare. Eta gero dakagu tomate urdina deitzen dioguna, alako more ilun bat da. Eta, bueno, hau, Joseba, nik badakit sukaldian asko gustatzen zaizue, zertik, bueno, goxua da eta estetikoki ere platerak politiak gelditzen dire. Orduan, hauek irurek, gaurko aukera gure baratzan sartzeko lehenengo tomateak. Lehenengo lanak apirilekoak egin ditugu. Gure balkoiak eta terrazak ja loretan daude, geranioak sartu ditugu, klabelinak sartu ditugu, eta baratzan ere gure lehenengo tomateak sartu ditugu. Beti bezala esango dizuet, Gorbeian gaude, eta edozen gauza behar duzuela, pasa hemendikan, gu lanean gaudeia, atope. Hau, Paloli, eta mi esker, egia zan, nik detaile txon bat hartu ez, zeatikan, baneskan hortenziak, eta geho, beste eulit xuri horrekin, eta izorratu zitaizkiten, eta, aurten tratatzen biharko ditut. Bezarka da hondi bat, eta urren arte, zure zailongo geha ikasteko hemen. Hemen behitu, ardua murriztu zaigu, behitu tipulina batzu ja piperminakin zeitxura dakan, honea botako etena dagoen, hilarrak, salda, eta hemen jarriet, harto irina urakin, pixka loditzeko saltza, bale? Bai, normalian hau ingo genuen guain, irinan goiadakada bat bota, gari irina, pixkat pasatu, eta gero ingo zan loditu. Baino, gaur nola irini gabea egean, harto irinakin lodituko dugu, bale? Eta hemen berdina, boletxokin berdituzu, Xavier, behitu, hemen harto irin pixka dakazun, hazu eskutan espeatzeko, ematen dezu horrela pixkat, bale? Hartzen dezu, bolatxo bat, horrela bolak, hola, ez hain ahondila, pixka txikiago. Horrelaxe, huelta pare bat eman goitugu, irin gehiagi jarri gabe, bakarrikan espeatzearen, eta hauek, arrautzetik pasa, prejitu, eta saltxara sartuko ditugu, bale? Bale, frikitzaren pausua zuk emango duzu, ala nik? Hortikan ni pasako ditut, sartaira, bai. Zuk bolatxokin, eta ni gainuntzeko kinjungu naiz, bale? Oso, no? Bueno, eta kerobia, esan bezala, zenbat urte ja martxan, oza, bueno, hasieran bi etapa bezala egon dia, eta? Bai, bueno, 2001-etik. Bai. Gero paroia egin genuen 2012an olako zerbait, Malauen, zakit exactamente. Eta 20 urte bete egin dituela eta lehen komentatu dugun bezala, elkartu ginen, baina gainera, asuntoa gure Telegram taldean, Mikelek esan zuen. Gizute aurten, horren urteain, aurten 20 urte egin ditugula. Bagazen zerbait egitera. Zerbait egitera, egin dezagun, egin dezagun bilduma bat, vinilo bat atera dezagun, ez dugen nola inoiz atera. Mengu ez gara bildumen zale. Eta horren esan genuen, egin duguna da, kantu politenak edo jamatuenak atera, men bigarren vinilo bat, vinilo daulea zen, inoiz argitaratu ez ditugun kantu horiek. Hor gelditu dianak bastarrian. Bastarrian geratu zirenak, ez? Bueno, hori. Eta gero ja hortikan abiatuta, batzuk Mikel adibidez joan egin zen, edo utzita taldea utzu zuen, eta beste batzu sartu ziren, eta hor gaude erostikan gure boskotea. Ze ona. Badakit, hemen denkan beste makina, baina erabeliko eta gauza. Badakite bai gaina, geldikan egon txaten urte horietan, kerobia bezala, baina geldikan zuek etxatela, horren beste pare bat izka bakarkako batea zen ditun, ez da? Xabi Bandini bezala, pare bat gauza bat dituen, pare bat disko, behin Madrilera joan nintzela bizitzera, eta zakize, eta hasi nintzen gauzak egiten. Eta lehenbiziko diskoa eta nuen, nik grabatu nuela nire 29 metro karratuko pisuan. Han estudiotxoa jarri nuen, eta grabatu nuen begi bakan. Eta nuzar, oia nun neukan. Dena hotxe, Zukaldea eta oia, alboan. Horrek bere abantaia egitu ere bai, Dena bezala, gauza hona eta gauza txarra, bai.
Eta esperientzia horrekin, ja Alberto animatu zen ere bai, nerekin ibiltzera, eta beranduago lur. Vale. Eta, bueno, azkenan, azkenan betikoa. Eta bi diska horiekin ibilizea holtza-holtza, o lekutan, o lekutan? Ibili ginen, bai. Eta guain hori alde batea utzita da gazu? Bai, nik uste saio handinik, bueno, hor dago. Baina horren kero behakin gabiltzen ez da. Bai, dana ezin, ez da. Dana ezin da. Gainera, nik ere aukera esan nuen Jon Maiarekin, gauekoak espektakuluan lan egiteko, parte hartzeko, Kukaien konpainiarekin, bakizu, Jon Maia. Eta hori izan zen niretzako oso esperientzia polita, ezagutu nola den dantza eta teatroaren mundua, nola egiten den lan. Ze, ona. Eta hortik ikasi dut pilo bat, eta... Teatrua eta gauza polita, ez da, jenden aurrian... Izugarri guztan ezait, nola itzaltzen diren argiak eta nola pizten diren, Eta hortik asko ikasi duk erobiak. Ona. Bueno, hemen ikusezu, esaltzei bota jota hartu irinean pixkat, hola loitzeko, ez deuna ire esau hola oso potoloitia, behitu guain ningo deuna da, hemen, almondigatxuak atea, koipia kendu, eta behitu ze gauzak goxuetean, bakailu, bola, eharrak. Bueno, eta Madrileko pixu hortan, ze, sukaldian zit, ezen un, sukaldiare bai txikila, dana batea? Drama bat zen. Drama batua, bai, Hori kasi nuen patatak egozten mikroondasean. Bai, filmakin bilduta, venga, barroa, nola itezen. Bai. Batutan onde tortzea, holako treko jamainak ikasi merdia, Bai, baina, bakizu, drama txikia zen. Drama txikia. Eta, geho handikan bueltatu, eta... Bueno, ez nez bueltatu, handikan... Handikan Madrien bizizea? Bai. Asuntoa aurten, nabiela master bat egiten nupen, Iruñan, sateliteak eta uraren inguruko master bat, eta orduan asko nabil, Iruñan asko nago, berez Madrien nago. Vale. Zeratik handian adibidez, Kerobiakoak hau ez da zuen ogibidea. Ez da, ez. Eta horrek ematen digu aukera, egiteko gauzak gure modua, ez da. Bueno, exigente jartzen egiten dugun lanan, baina ez nola saldu eta... Etxia honber, ogibidea danian ogila bilatu behar da, eta Patrika betein behar da, eta azkenien hortza hori, eta horta zorroztuta, eta edozein lekuta, ez da? Musikaren mundu gainera ez da bat erraza, hor da denak borrokan, a tope, baina guk, aukera daukagunez, gure moduan egiteko, hola gabiltza. Aizu, velozidadea hartuko dut honi? Ondo goaz, oso ondo goaz, bai. Hemen behitu, almondigatxo hauei, hau ere irekin txiki bat eman berdu hemen, barruaino ondo iteko, baina behitu ze gauza eharre iten nahi gehan. Ai, ama. Bueno, pixka gehiago, tostatuko dugu hau vuelta. Bueno, eta etorkizuna nola ikustezu? Bueno, etorriko da. Orain gauza lana aurkeztu, Donostian aurkeztu, eta gure gauzak egin ere bai, masterrak bukatu eta gauza guztiak. Eta etorriko da, mira. Ludi gabe. Hori ondo da, etorrikoa, goxatzen joan esan desun bezala, gure kulturakin da gure historiakin hori importantea da, gainera ondo pasatzea. Ludi gabe. Ja hori gaina, geho holtzan ikusitea, ez da, holtzan eta leku guztitan, ez da? Zundo ibazia pasatzen, hori... Egia da, musikareak ere baukagula aktore puntu bat. Jak. Hori egia da. Horan besti ribarre bat, baina, hau ez da, sondotera, baina, nabaritzen da bai. Bueno, lagunak hemen inbiar deuna da, hauek ondo prejitu, hemen irekin bat eman behar dio, eta gauza bat inbiar deu. Hemen behitu, hauek prejitu ostian, inbiar detena da. Hemen bertan, bi arrautzak bota, tapatxua jarri, eta hor egongo dia 5 minutu arrautza iteko, baita ere bolatxoen barruaino berua ondo iritsita arraia ondo indagoteko, eta guantxe gaude bueltan, platera gatzea. Ados? Jak? Bueno, launak, hemen indeuna da, azkenengo bolatxoa pregitu, dana bertan sartu, bi arrautzatxuak bota, minutu bat gelditzen zaie, ingo deuna perexila pikatu, gainetik bota, eta gaur egun ikusi, eta earki jan berdeu. Earki jarri berria gaur. Bueno, Xabi,
Zu, esan dezu Madriden biziziala, ezta? Madrid eta Iruña bitartean, ezta? Hala da, bai. A ver, musikaz eta zure lanaz aparte, ez dakit hobik eguiko dituzu, ezta? Ez dakit perretxikula salia zean, edo... Hobiak nituen. Nituen, mekatxila. Bai. Ez, mendizalea naiz. Mendizalea naiz, bai. Egia da urte hauetan ikasketekin abil, berri ere bai, eta, gauza askorekin, eta... Denboa gutxi. Hobi gutxi. Ordan gehien bat da, iristen ezenan etxera, lasaiagotea. Hori da nire hobia. Earraek hori. Eta... Bestela bai, mendizalean. Mendizalea zea, eta ondartzaldea eta honea etxe etortzen, kostaldea, Gutxi. Gehiago da Pirineoak, eta... Joan den abuztuan gredo zen egon nintzen. Osondo. Zeleko earra, ez da? Bai. Ona, oza, oporretatare bai guztatzen jutia. Hori nin behar dare bai, ez da? Beharrezko. Askotan, izatea oporrak onena, etxean dako ona baloratzeko. Total. Junta, earkiotea, baina, ja, 8. egunian ikatxi lamar, etxeko porru salda hori, Bai, eta zure hoian lo egitea ere bai, sobre todo kanpin batean enduzen alo, Dudi gabe. Bueno, hau, txikituta, vale? Ingo duguna da, arrautzak goitikan pixka zuhitu dian, pixka gehiago utzi nahi bazue, pixka gehiago utzi baina nahi, horrela xe gustatzen eskit. Nahiko xamur. Eta ingo duguna da, hemen perexila bota hola pikatutakoa, bildurri gabe, eta indeu gaurko saioa. Eskerrik asko, Xabi. Zoragarri. Eskerrik asko Kerobia talde guztiai, eta jarraitu goxatzen, eta gudan hori goxatu arazten. Eskerrik asko giri. Agur. Beharki jarri da jaituko.